ez ikusteko antxetatia etxae bat bezala, ze bere zure laguna da, gauza asko zate izkizu, eta ikasteko besarkatzen, eta ikasteko maitatzen. Eguneroko lana dela, eta egun batzuk egon ez dela isildu, zure burua esaten isildu, baina hori, maitatzen ikasi. Zaila da, ez da erresa, baina, bueno, alda, eta ni gaur egun oso ondo nago alde hortatik, eta bihar emango piko batek, baina, bueno, esanet, bai, maitatzen ikasi, poliki-poliki, eguneroko eta gasunean. Nerabeen Garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Antxietatea, ezin dut arnasa hartu, itotzen ari naiz. Ezin dut arnasa hartu, antxietatea. Haze gaia daukagun gaur, Telmo, nerabeen garrasian. Daiko potoloa bai. Bai, zen nerabeen artean eta gazten artean esango genduken hitz zabalduenetako bat badala. Baina hortarako, baina idegu pixka bat guk orain, esplikazio eman zer da benetan antxietatea, ez? Eta zer ezan antxietatea. Ardun, bueno, hortik hasiko gara, Telmo. Bai, guazen pixat kokatzera gaia, eta antxietatea definitu dezakegu, erantzun natural bat, bezala, ez? Urduritasun baten aurrean, edo nola baiteko, desegonkortasun baten aurrean, gure gorputzak erantzuteko bide bat, ez? Izango litzateke. Eta aipatu duzun bezala geroz eta zabalduagoa dagoena. Bai, hemen niri asko gustatzen zait, antxietate hitzak gehiegi orokortzen naigea, banalizatu ere momentu askotan, eta garrantzitsua da antxietatearen azpian, ez, dauden emozioi ere begirada bat botatzea. Eta pixkat orokortuz, ez, askoze komplexuagoa da, 3 sentimendu egoten dira, ez, eta lehenengoa izaten da beldurra, kontrola eta sufrimendua. Kontrola esaten degunean, bagaudekiz, ez, kontrolaren gizarte batean, eta uste dugu gu gauzak ondo eginda, jatorrak izan da, eta era bat gauza eginda bizitza kontrolatu dezakegula. Eta justo bizitza deskontrolutxa da, Telmo. Orduan, kontrol hori galtzeak, ez, edo kontrolatu nahi izateak antxetatea disparatu dezake. Baita ere, bai, Telmo? Ez, ados. Bai, hor, gero, horren azpian, beldurra, hemen, kusber dugu, guk esaten dugun arkitektura sozialak, zematerainoko garrantzia daukan antxetatearen, ez, gorakada, ez, handi honek. Bai, Elena esan dugu, ez, aratago dijoan kontu badela, ez, norbanakotik aratago, aipatu bezala, ez, askotan, gure etxe honetan, ez, aipatzen dugu txamponaren bi alde horiek, ez? Eta datuek erakusten dute, oso zabaldua dagoen patologia bat dugu antxetatea, eta horrek eramaten gaitu, bestelako ikuspegi bat ematera, ez? Bai. Eta kontrol horretan, argi eta garbi izan behar dugu, ez? Batzutan irabazi egiten dugula, eta bestetan galdu. Ikasi eta berreraikiz hasi, ez? Eta hortan ere, ezitu behar ditugula gure txikiak, dena ezin dela kontrolatu, eta gauza guztitarako prest egon behar gara. Bai, eta hau, kontrola asko dator, gaur egun dagolako hitz bat oso goraipatua dana, eta sare sozialetan asko entzuten dana da, ez, zu guztiarekin aldezu. Ez? Eta zure eskutan dago guztia. Bai. Ez dago guztia gure eskutan, gure inkostienteak nahi duna egiten du, gehi bizitzak eta natura propioak ere beste 1000 gauza ekartzen ditu. Bai, min asko hindu, ez? Nahi baduzu alduzu. Bai, ez. Egia da gero guk, ez? Behin guregan sinisten dugunean eta gauza asko lortu itzazkegula inoiz imaginatu ez ditugunak, baina ez dago guztia horren baitan. Eta beldurrak ere badauka zerikusia puntu batean horrekin. Ze esan dugu dela kontrola, beldurra eta gero hitz egingo dugun sufrimendua. Baina, pentsatu, beldurra hartu diogu beldurrari. Gaur egun dago, beldurraren sentsazio oso desatsegina da, ez? Zutan igual jarri gaitezke orain, ez, mikrofonaren aurrean, kamera aurrean, eta noski dagoela beldur puntu bat. Hora, komodoa ez da, inondikan inora beldur hori. Baina, ikasten dugu, beldur horrekin ez, momentu hortan zure bide lagun jartzen, hemen eixo egiten da zure ondoko aulkian, eta dago. Batzutan hainbesteko beldur hartu dugu, beldurra sentitzeari, beldurra azaltzen dan momentuan, edo badakigunean, gure gorputzak ulertzen dunean, beldurrezko estena batera zoazela, gorputza tibatu daiteke, bihotzeko bat ematen dola, eman bar diguna, Eta hor dago gakotako bat, ez? Nik uste dut, denok dugula beldurra, ez? Hemen, nik uste dut, desberdintasuna dela, nik beldurra dut, baina beldurrak ez naukani. Hori da.
hor dago inflexio puntu hori, ez? Era bat, zuk bat gestionatu dezakezu, berak zu gestionatzen zaitunean, ordia da galtzen degunean, ez? Ja, eskuetatik juten zaigut, ez dakigu ez da gure gorputzarekin zer egin. Bai, beti gabiltza, beldur hori zabaltzen, zeharka edo zuzenean gure txikiei, ez? Eta askotan diogu, ze etorkizun ilun duzue esperoan, ez? Agian mezua izan beharko luke, iluntasun horri argia jarriko diozuenak zuek zaretez. Era bat, askotan bituzen mezu horiek beldurra ematen du batzutan bizitzea, ez? Esaten dizkizguten, edo esaten ditugun, helduak esaten ditugun gauza askorekin. Nik ere, hori egunero norbaitek esango balira, ez dakit, telmo gaur hemen eserite egongo nintzaken, ez? Orduan, adi horrekin ze kontrako mezua behar dituzte, ez? Konfiantzaren mezuak. Ze beldurra da konfiantza eza. Eta maitasun eza. Orduan, maitasun eta konfiantza balima dago almen bat azaltzen da. Eta gero dago hirugarren bat. Dala, sufrimendua. Gaur egun oso gutxi entzuten dena, oso tapatua dena, eta gizarte honen joera handia daukana, anestesiatzera eramatera. Eta antsietatea sufrimenduaren ahotsa da. Gizakiak sufritu egiten du. Nik sufritzen dezu, sufritzen dezu. Guztiok. Eta hori isildu nahiak, gure gorputzak atera egiten du. Alaxe da, beti isiltzeko joera hori dugu, eta bestela nola ulertu dezakegu ondorengoa, ez? Sufritzen ari naiz. Kostatzen da hori esatea, ez? Antsitatea duela, tita baten esaten dugu, baina sufritzen ari naiz esatea, asko kostatzen zaigu. Zergatik jotzen dugu antxitate ditzara. Laitagoa da. Errazago egiten zaigu zergatik. Bai, nik askotan kontsultera norbait atorrean hori esaten ditez, batzutan ematen du antxetatea dela, kanpotik etorri dan zerbait, zure gorputza hartu du, ez? Eta zure barruan dagoen zerbait da, ez? Orduan, eta sufrimendu hitzarekin, eta esaten dugu, lagun baten gana jun edo ondokatena, eta gau sufritzen nahi naiz. Ez dugu esaten, da igual da, itxotzen nago, ez? Antxetate daukat, bai, oso ondo identifikatuta, baina horren azpian zer dago, ez? Zer dago. Agian antxitatea da, hori, izeberran punta, ez? Bai, erabat. Eta legitimatu beharko dugu sufrimendu hori, eta emozio guzti hori bestela gure kontra. Joko dute, ez bada orain bihar. Bai, eta bakizu nola saltzen dian, Telmo? Piloto gorri bat bezala. Zuei ez aizu pas askotan kotxean jun gidatzen zaztela, boneri askotan, zezte kotxez asko ulertzen, eta batan piloto gorri bat pizten zaizula, eta zaizuta guain, kotxeari ze pasatzen zaio, gurekin berdina da, antxetatea sentitzen dugun momentuan, harakatu beharra daukagun, zer da gure kotxearen barruan, ez? Funtzionatzen edo zerbait konpondu beharrekoa dago, baina ez konpondu aldatu egin bardalako geizki dagolako, Baizik eta ez gaudelako kotxea ez dago ondo ibiltzen, eta modifikazio bat edo zerbait egin bar zaio. Eta hori da gure antxetatea, orduan beti esan bar dugu, hau azaltzen ari da momentu hontan, zer esan nahi dit? Hori da, ez da arazoa bera, baizik eta arazoaren sintoma. Era bat, itzegin egin nahi gaitu. Hori da, oso ondo esan dezu, kotxean argi gorri hori agertzen danean, argi gorria ez da arazoa, baizik eta barruan begiratu berdu, ez? Olioa, motorra, hori da. Dena delakoa, zertan da bilen, ez? Bai. Eta horretan, ez? Nik uste ausardia behar dela, ez? Gure barruetara jo, eta erantzun horiek aurkitu alizateko bakarrik edo laguntzarekin. Bai, ze erantzunak hasiera baten ez dira txeginak, gero hitzen zea. Zure gorputzari entzuten hasten zeanen, eta gauza desatxe eginak esaten dizunen, eta hasiera baten kosta egiten da. Hau da, kotxea ez, esan dugun piloto gorri hori pizten danen, eta kasi egiten dugunen ez da begiratu, ez da ezer zein komoda da. Hemen ez du balio kiltzaken du eta itxatzen da. Hori zagoitzateke, igual farmakologia hartu eta gertatzen dena. Hori da, eta egin genezakeguna, tapatu sintomak entzen da, baina bihar aktibatzen zen momentuan berriro ere alarma azalduko da. Eta hobe da, ez, kendu behar balima zaio eta zerbait eman behar balima zaio hobetzeko oso ondo, behar balima da. Baina jo dezagun erroetara. Erabat, ezin dugu bestea, ez? Zerbait eta zabixatzen nahi da. Hau da mina bezala. Eske sufrimenduak mina hitzarekin zer ikusia dauka. Guk mina daukagunean belaunean, ostras, nire belaunak esan nahi du zerbait edo esfortzu bat egiten nahi zela gehiegi, edo postura baten ez nagola ondo, eta ematen nahi zai pista bat, zer ez duen funtzionatzen ere barruan. Barneko minarekin berdin da. Orduan mesedez, ez junkentzea ze abixatzen nahi data zuen defentsaren ahotsa zerbait esan nahi dizu, bakarri gure buruak ez dula entzun nahi, ze esaten balizu deskantxoa berrezula eta justo aste bukaera hortan 8.000 plan dauzkazula, ez da atxegina orduna ansietatearen ahotsa entzute, ez, Dalmo? Ez, eta, egin beharreko gauza da, eta hortaragoaz, ze jarraian, entzungo duzuena izango da horixe, antsietatearen ahotsa, antsietatea bizi duen pertsona baten testigantza. Adiegon. Elkarrizketa.
gaurkoan, antxetateari jarri nahi diogu ahotsa, eta ze ahotxo behagoa, kaixo Maite? Kaixo, eskerrik asko gonbidatzatik. Bai, zuri, gaur zure esperientzia entzun nahi dugu ez, guk esperientziak nahi ditugu, ahotsak entzun nahi ditugu, eta gaurkoan zuri. Ba, eskerrik asko, eta eskerrik asko ahotza mateaitzi baitare antxetatiai, ez da? Bai. Eskerrik asko. Ba, ongi etorri Maite, gurera, eta lehenengo galderarekin hasteko, ba, jakindeko nuke, zuk nola bizi dezun antxetatea, eta nolabait nondik etor daiteken zure antxetate hori? Bale, a ber, ez da erresa ez, esatia edo jakitia nondi datorren. Nere kasuan, gustako itzaiten esatia, nik gaur egun nola ikusteten, eta hasten da, oain dela 2 urte terdi, nik ustet nire antxetate momentuiko kerrenean, diagnostikatuta geho, ze lehenago enion izenik jartzen, eta psikologa esaten nion Sara izena du, eta esaten nion Sara, noiz jungo da, noiz bukatuko da, ze aldetin, osea, noiz arte. Eta gustatu zaiten behak emantzin ikuspegia izan zala esatia, guk ez dugu hau aldatu nahi, guk ez dugu Maite aldatu nahi, guk nahi deuna da, azkenean Maiten esentzian parte da ez, hau, nahi deuna da, Maite erakutsi nola bizi horrekin eta nola besarkatu. Nahi gustatzait hitz hori erabiltzea, nola besarkatu antxetatia eta egunero nola maitatu. Honekin ez da nahi romantizatu antxetatia ez, baino, alde hori eman ez da. Eta baitare gustako zaiten esatia, nahi azkenean antxetatiak salbatu itela baitare egoera batzutan. Orduan, da gauza normal bat, bakarrik antxetatia bizi deun pertsonei baratago juten dela ez, pixka kontroletik kanpo. Eta nondi datorren, enaiz terapeuta, enaiz psikologa, baino ez dakit nik aldiot jarri lotura, azkenean ni Venezuelan jaioa naiz, honea etorretakoan 4-5 urten ezkan, ez dakit sartze hori edo akoplamendu hori bizitzea ez da erresa, gauza asko aitze dituzu, naiz da nik nahiko trantzizio erresa euketen, esan berra dau. Baina beti eukiet, sentsazio hori alor desberdinetan nahiko ez izate hori. Eta horrekin igual lotuta, juzgatuta sentitze hori, eta gaur egun oraindik diagai batzuk lantzen jarraitzen ditutenak, eta, ez dakit hori dan ondorio bat, edo kausa, ez dakit oso ondo. Baina, holako zerbait halko nuke esan. Bai, ze politian zute da Maria, ze askotan guk antxetatea sentitzen dagunen da zerbait kentzea, ez? Kentzearen joera, eta eske da, nire zati bat da, ikusi behar zer esan nahi diten, ez? Eta hortikan gero ikusi, Maite horretan nola akoplatu edo nola integratzen dan. Ze derra, ze batzutan bestela beste mehazu batzuk ukitzitugu, eta hori gure buruaren kontra jotea da. Eta zer sentitzen dezuzuk? Justo antxietatea ez, sentitzen zuen momentuan. Etxetikan ere, beste norbaitek ez, entzun edo ikuste malimadu ulertzeko pixka bat. Bai, a ber, nik uste, hori, nire kasua itzengo ez, azkenean antxetatea pertsona bakoitzak mundua. Bai. Usatzait esatia hau, adibidez, naho egoera baten klasean, klasekidean aurrean nahi detela zerbait galdetu irakasleai, segituan, hori etorri burura, eta segituan ere taupadak azten dira, korrik, maratoi bat bukauko aldi manu bezala xe, baina segundu baten. Eta pasada da, nire burua izate dut, nire buruan interpretazioa da, arriskuan zaude, eta orduan oxigenatu berdezu, korrikateatzeko, basikamente, eta da, bakarrik galdera bat galdetu berdiotela, orduan, ni konturatzen naiz, eta 2 urte eta erdi eta geoterapian, irrazionala da, azkenean entxitatia irrazionala da, zentzu hortan, ez beti, baino, egora hortan irrazionala da. Eta orduan da hori, nire gorputzaia zuzenean esaten dit. Ni oso konektatuta nago burua eta gorputzakin ondo ez da. Osea, sentitzen dut ondo ez da, komuna junberra, gaixo. Gaixotu, ni gaixotu izan naiz, bakarri antxetatian gatik. Eta gaixo. Eta, gorputzan, adibidez, asko moitzen naiz. Baina, horren inguruan oso gitzaiten esatia, naizela irakurtzen eta horrela, eta guain, esengo nuke esplikatuz oso ondo, baina moitze horrek ematen dunez hormona batzuk askatzen ditula, eta laguntzen duzu pixka lasaitzen baita ere. Batzutan esatu baina lasai ez moitu, ez dakize. Eta lagundu iten dit, eta horrek pila laguntzen dit nire gorputza ezagutzeko eta lasai lagatzeko baita ere erantzun horiei hola izaten, nire gorputza, nire burua, badaki zer egin. Batzutan neurri txikin baten, ez? Izan daiteke igual baliabide bat, zure gorputza duna, momentu horrei nolabait
irten bide bat emateko. Bai, eta nahi maten dunez bintzat laguntzen dit, orduan, da batez hori, osea, eta gero pentsamendu aldetik erruduna, osea, errupila bat sentitzen dut, baldemana basarri, beste zozerregatik bat ematekin, nire burua hasten da, zure kulpa izan da, ez dakize, berdun, asko juzgatzen naiz. Eta hori izango zen gorputza partelagata, buruak burua ere zertan bai, sartzen eta den. idea katastrofikoak, asko. Eta orduan biak elkartzen Bai, ditugu. azkenean hori da bomba bat. Ez dakizu zein da lehenena azten da naho bigarrena hau ez dakit, baina bai, idea katastrofikoa dira. Bai, hordekan hau ze garrantzitsua maite zuk ere esatea, ze batzutan kosta egiten zaigun norbetek esaten duenean ez, antxetatea daukat ulertzea, hori pasako zaizu ez. Ulertu behar da, momentu hortan zea da bizitzen ez, bai gorputzen eta bai bere buruan, eta benetan sufritzen nahi den momentua dela. Bai, eta oso erresa da esatea ez, baina irrazionala da, bai, nik badakit, irrazionala dela, osea, badakit, guztiz, baina, ez entet kontrolatu. Bai, eta beldurro guztik diela zilegiak. Bai. Denak, ez eta irrazionalak izan. Bai. Eta agora hoietan, ez, inguratzen zaituen pertsonak nola jokatu beharko luke kakotxen artean, ez? Agian lasaitu hitzak ez du gehiegi laguntzen. Ez, osea, nik uste tokerrena. Baitu, bada gauza bat jendeak esatuna arna sartu. Egia da arna sartziak pila bat laguntzen dula, baina ez dut guztoko bat ere jendeak zaitetean arna sartu, osea, da enbran. Bai, eskori da lasai bezala, ze momentu hortan justo arna zapaldar zaizu. Bai, hori da, ez, osea, nahi lagundu sentitzea entzuna. Ulertua, seguramente ez diate ulertuko, baina entzuna sentitzea, ez dut ber soluzionatzea, badakitzuk ez diazula soluzionatuko, ez da gehiago, hemen nago, aitzen nahi naiz, eta empatizatzen nahi naiz. Aldezun neurrian. Hori, niretzat bentsat, hori da garrantzitsuena, entzuna sentitzea. Eta zegoeratan plazaratzen zaizu gehien, noiz ateratzen da? Nire kasuan, antxetate orokorra diagnostikatuta dakat, eta gero baita ere soziala, orduan. Bi hoiek, orduan, neurri baten, gero ez da kalea zinetelatea, naizela pertsona sozial bat, ez da batez zerikusik. Jendeak, de hecho, esateit, ez du maten, antxetateak azula. Mitoak dauzkagun horre. Bai, nolakoa izan berdet antxetatea dun pertsona bat izateko. Depresioarekin asko pasatzen da, jende uste dula oean sartuta aukibarra daukazula, eta zogu zaiteztu rifar batekin kalea, baina depresioa. Bai, eta akit baitare antxetatea pertsona batzuk iten diela blokeatu eta ezin dutela gauzakin. Nire kasuan, ez, gauza batzuk aldi blokeatu, baina beste batzukin aldeta aurrea egin, baina con la motxila. Azkenean esatetela, nire motxilan, nire antxetatea dago. Orduan igual jende kopuru bat da honian errazago agertzen da, edo? Niretzak gehiago da, hori, lehen osan detenakin lotuta, juzkatua sentitze horrekin. Lotura asko daka. Orduan, momentu batetan igual enai sentituko juzgatua jende asko nartia, baina beste momentu baten igual bi pertsona daude. Baina bai da juzgatze, nik uste gaur egun nola ikusten dut. Ezakit bi urte batzea igual beste zotzezan, baina momentu honetan... Bai, horrela bizi dezu, ez da momentu horietan. Bizi dezu. Eta momentu horietan zer egiten dezu? Ez dago klabe bat. Psikologai bere garaian egaldetu nion, da esatzen, nien naiz oso partidaria klabe batzuk emateko, ez azkenian. Baina, nire kasuan, zeiteten, bi urte terdi nikoa psikologana juten, hori niretzat izan da alun gauzaik honen hain, ze kestonaldia dago orduztikonea. Bere garaian, lehenago, psikologan hasi aurretik, ze kosta egiten da, psikologoa iatze onartzia eta paus hori ematia. Idatziten un pila bat. Badakit hori danoire ez diela funtzionatzen, bate igual pintatziak ingo jo. Nei idaztiak asko eman dit, azkenean konturatzia gauza askotaz nik neukeen ezkinak, da kanporatzia, baino papela horrean. Tartu nahi hori asko, eta beti izan naiz kirolaia baita, eta betiko kirolak ematizela, azkenean nik kirolaria izan naiz, nik ez izango pertsonatek bizitzan kirola ez dinakin, jun kirola itea, eta jazta, soluzionau. Kirolak nire eman dit ze hori, eta batez nahi gustatza eskiten gauza, datzi kirola, pixkat hori, eta saltzeatzia baita ere psikologian inguruan. Horrek ez du kentzen terapia bat berdezula, baina gustatzen zaitu lertzea burua, esan deten bezala begiratu etela zeba mugitzen aizen horren beste, ez dakiz, eta gauza horiek ulertzea baita ere laguntzen dit pixkat identifikatzen, eta igual momentu batzutan lasaitzen, edo jakiten bintzat. Hor igual inflexio puntu bat izan zen, gertaten ari zitzaizun guztiari izen bat jartzea, ez? Ezatea, agian hemendik dator, ez?
Niretzat hori oso importantia izan zen. Azkenean, ez dakizunean ze gertatzaizun, pixka galduta zaude. Baina ja behin antxietatea izena diagnostikoa dakazunean, badakizu nundik hasi behintzat. Identifikatuta daukazunen behintzat ez, beste gauza da gero horrein nola erantzun, baina eske ez bali madakizu ez duelmezu identifikatzen zer erantzun mota emango diozu. Bai, Ez dago. Eta orain, bere gelan, bere etxean, kalean, guzti hau entzun edo ikusten nahi denari zer esango zenioke, Maite? Nik uste eta hasi naizen bezala esango niokela, ez ikusteko antxetatia etxai bat bezala, ze bere zure laguna da, gauza asko zate izkizu, eta ikasteko besarkatzen, eta ikasteko maitatzen. Eguneroko lana dela, eta egon batzuk egongo ez dela isildu, zure burua esaten isildu, baina hori, maitatzen ikasi. Zaila da, ez da erresa, baina, bueno, alda, eta ni gaur egun oso ondo nago alde hortatik, eta bihar emango dit piko batek, baina, bueno, esan bai, maitatzen ikasi, poliki-poliki, eguneroko eta gasunean. Maite, ze plazerra zu entzutea gaurkoan. Nik uste, argi eta garbi, azaldu duela bere esperientzia ikuspuntu ontatik eta oso aberazgarri izan dela. Bai, eskerrik asko Maite benetan, zen ikustet oso gako garrantzitxok ematen dituzula, guk ere ez, gure liburuan ere hori ulertarazi nahi izan degula, eta mila esker. Eta orain, bueno, gure vitamina dosietara pasatuko gera. Egon adi. Vitamina dosiak. Bueno, hemen gara, vitamina dositan, eta liburuan xe azalduta duguna, guain labur bilduta, Maitane, hasiko gara, ez? Bai, eta lehengoa, Telmo, adimena. Adimenarekin azterakoan, bueno, kontrolatu behar dugu, ez, gure pentsamenduak. Izin diogu utzi gure pentsamenduei atzera, ez, lehen aldira joan, eta, horre, nolaiteko frustrazio baten biltza, ez, egin behar nuena, edo ez, horren inguruan murgilduta bizitzea, ez da komeni, ez, eta etorkizunari begira jardun une oro, zer egin beharko dut orain, etorriko den horrei aurre egiteko, eta bar. Zeratu bergara hemen eta orain, egoten, bai? Hau baita benetan kontrolatu dezakeguna. Besteak badira antxietate eta depresioarentzako osagaiak. Bai, hor, pentsamenduak odeiak dira eta utzi odeiak pasatzen. Ze, pentsatzen duguna euneko 95 ez du ezertarako kasi balio. Eta horti pasatuko ginen, burutika mindfulnessa ez, gorputzera, gorputzaren eskaneoa, oso mentalak bihurtu gea, ez, eta pentsamendu horietan denbora gehiagi pasatzen dugu, oso gutxi pasatzen dugu, ez, jun gorputzera, arnasketara, ez, fokalizatu atentzioa, nola sentitzen dut, nola dauzkatankak, eta horrek bai egiten duela pixka bat, pun, beraka jeiste bat bezala, ez, eta antxietatea jeiste, egia da, gogoratu, hau esaten egia momentuan, neurriak ez dira beti berdinak segun ze antxietate mota bizitzen egia. Balima gaude paniko atake bate, hori da. Paniko atake baten aurrean balima goaz, hemendikan ez du balio ezerrez. Balio du bakarra da, ondoan jarri eta ondoan egon. Pixka bat berriro ere gorputzera bueltatu arte. Eta bestela balimadia ez, momentukoak, orain esaten nahi gean hauek. Eta hirugarren bat badago ere baita, Telmo, oso garrantzitsua dela hitzak. Ze hitz erabiltzen ditugu. Ze hor dago hitz marabilloso bat, Telmo, nik uste inorri lasaitzen ez gaituena. Lasaitu. Hoxe da. Bai, agian, antxitate atake baten aurrean, gure gertuko batek, ez? Hori sufritzen ari balima da, lasaitu hitza esan beharrean, komenigarriagoa izan daiteke esatea, hementxe naukazu behar balima da didazu, ez? Bai, bat hau askotan ez da, eta antxitate ataken aurrean jendek hau esaten du, lasaitu eta arnasa hartu, eta justu da bi hoiek egin ezin ditunak. Za justu arnasa falta zaio eta literalki, fisikoki, hiperventilazio bat ematen da, ez? Eta orduan ezin du arnasa hartu, ondoren etorriko da hori. Baina momentuan ez, eta hau da, zer behar dezu, hemen nago, eta hor egon, hemen egon mantendu hor, baino hori bai, horrela balima dago ez utzi bakarrik. Zaskotan bai bildur, gauza, ez, momentu horren bildurragatikan jun egiten gea, eta horrek bai generatu daikela oraindikan pertsona horrei beldurra areagotzea, antxetatea areagotzea. Itzen indarra gure alde jarri berdu, ez? Hemen nago, behar baldima nauzu, ez esan, ez? Zu baino okerrago dauden 11 pertsona daude, baizik eta bezarkada bat nahi duzu. Eta hoxe behan nik uste aplikatu behar daula baita gure buruekiko, ez? Garrantzi handia du nola hitz egiten garen. Bai, ez hor, pentsatu, zu geroz eta egokiago hor hitz egiten badiozu bera ere bere buruarekin errexago izango da egokiago hitz egitea. Zazten balima da, honek esan dit, beste ni baino kerrago, ordun ez da inbesteako, baina ordun nola gona itekeola, eta horrazten da berriro ez, barne ez, dialogori oso burrukatzaia izaten, eta ez, behar deguna da hor,
barne dialogo hori eraikitzailea izate, edo bueltatzea. Hor pentsatu behar du, ez? Bai. Betiko galdera. Zergatik gertatzen zait hau niri? Era. Hagen galdera da, zer ari zait Bai. hau niri erakusten. Era bat hor dago desberdintasuna, zergatik niritikan zertarako, zer esan nahi dit. Nire gorputza zea bixo, ez? Esan dugun lengo alerta horrek zer esaten du. Bai. Eta gero, orain pildorarik importantenetakoa, terapiara jun. Benetan, ze gure gorputza eta gure garuna horrela hitz egiten hasten danean zerbait esan nahi digu. Eta interpretatzen ikasi barra dauka. Hala da. Ikusi dugu, ez? Aldaketaren nik uste oinarritako bat dela, ikusteak kotxean zer gertatzen ari den, ez? Motorrean, olioan, eta bar. Eta kotxea ezagutu. Eta kotxea ezagutu. Ze beste bati balio din formula, igual zure kotxean ez du balio. Eta hori terapiaren bitartez ez dugu gure burua guzti ezagutzen, eta ezagutzeko. Eta antxetatea gure burua ezagutzarazten nahi gaitu, Eta, amaitzeko azkenengo pildora izango litzateke, hiru ohitura oso osasuntsu, orokorrean oso lagungarriak izan direnak, eta maila akademikoan ere, ebidentzia sendoak dituztenak. Eta zintzu dira, elikadura osasuntsu bat aurrera eramatea, antxietatea dugunean justu kontrako joera bat izaten da, edo plazaratzen da, eta ohitura osasuntsu bat horretan balimadak dugu, oso lagungarri izango da, ez? Eta bestetik, kirola. Kirola egitea, eta ez gara eri maratoiak egitea, baizik eta 30 minutuz nolabait gure frekuentzia ez, altuagoa bihurtzea, jarduera fisiko hori eginaz, dopamina hori lortuz oso lagungarria izango da orokortasun baten hitzein da noski. Eta azkenik, zaindu lo egitea. Gure deskantsu higiene hori zaindu behar du. Hori oso garrantzitsua da, loari ez diogun maten, behar bezainako duen garrantzia, Antxietate asko, lo geizki egitetik hasten da, Beraz, 5 zutabe horiek ez, jorratu beharko genituzke. Alde batetik, terapia edo gure barne ezagutza hori landu, bestetik, elikadura, eskantsua, eta kirola. Gure bizitzen erdigunean jarri, baita ere, ondo pentsatu edo saiatu zaintzen, naiz eta errezean esatea eta oso zaila egitea, baina saiatu zaintzen nola hitz egiten garen, eta nola hitz egiten diogun elkarri. Besteari, Gogoratu, antxietatearen ahotsa, gure defentsaren ahotsa dela, ordun zerbait esan nahi gaitu, eta kriminalizatu beharrean ez, guazen gehiago entzutera, ze oso gutxi entzuten dugu, horregatik garrasi egiten du. Eta azkenik, gure pentsamenduak kontrolatzen saiatu eta gure momentua bizi. Beraz, hau izan da gaurkoa, eta ezer gehiagorik ez balin bada, betiko moduan, altxa burua eta altxa osasuna. Hurrengo arte. Aio. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.